Bueno, nik momentu zongi nago, ez, nahiko lasai. Bueno, un hauetan normal, ez, pixkat hola entrevistekin eta hola pixkat buruan, baino ongi hau da, ez. Bai, gauz politia ez da netzako lehen da urrenako finala, eta esperientzi berri bat ez da, egunok netzako oso politia egiten izaten nahi dira, eta azkenen ba, zugu esan duzuna, igual ba, tabernatea, ja, giro espeziala notatzen da, beti zoriontzen, da bueno, hain ba, pixkat entrevistak eta egin, launak eta familiai da sarrerakin, da gauzak prestatzen finale gureako, eta egia esan netzako gauz oso polit bat. Bueno, ez dut uste, ez? Nik uste dut ere pareja asko, ez zaudela oso onak, zauden ere bengotxea eta talarun be, aurreko urtean ere finala jokatu zutela. Nik uste hori pareja favorito bezala ikusten nuen ni, ez? Ta bueno, gero ikusi da, ez? Beste pareja ere Aimarrek eta osatu duena pues oso fuerte, gero Daniel eta Beñatena, Artunarena. Ez, nik uste ez, eta azkenen ba, txapelketa gaizki hasi ginen gu, ez ginen gustua sentitzen, ez ginen sensazio honekin ikusten, da gero ba, burrukatzen saitu ginen, sensazio honak hartu nahian, da gero esan, ba, gero bi jardunaldi faltan ba, lortu ginen txarteloi, semifinaletako, eta oso pozik ez da, baina nik uste lan asko indeula, hasiera gorra izan zela, bai buruntzako gehien bat, zati sufritzatuko du izan zitzaigun, da gustua gaudu, zati buelta eman ginen horri ez da, sentazio txarra hiri, ba, lortu ginen buelte matea eta alde horretatik pozik. Bueno, ez dakit ez, nik uste dut aldatu dela ez, lehenengo partuetatik oain nik uste dut desberdina direla ez, pixkat aldatu dira, oain nik uste dut ematen diozunean indarra eta hola pilota gehiago joaten dela, mina gehiago egiten duzula eta lehen igual ba ez dakit amarrera botatzeko pelotazo bat ba, azkenean bakarrik gehiago joaten zen altura hartu ez gero eta fuerte eman baino ez, baino bueno, nik alde horretatik nik uste dut aldetu direla eta orain ba, pelota fuerteak ere ikusten direla frontoietan. Nik uste dut beraie direla favorito ez, oso txapelketa handia egin dute beraiek, partidu asko irabazi dute eta beraiek dira favorito, dakigu beraiek berea emango dutela finalean, beti dena iaia dena ongi egiten dute, azkeneko egunean bai egia da hoi pixka kostatu zitzaiela partidu aurrera ateratzea, baina bueno, seguro finala handia egingo dutela beraie biek eta bueno, zaila eukiko dugu beraie dominatzea, baina bueno, saiatuko gara. Partidu oso zaila, beraiek irabaztaia dira, ez du tanto koparitzen, da gauzak oso ongin beharko ditugu ba, aukerak izateko.